emakume askotan, oposaketa binarioa deitzen den horren bitartez irudikatu izan dela. Bai? Hau da, nolabait, tradizioak, hau ere oso atzetik dator, tradizioak proposatu dizkigu emakume modelo edo eredu bi. Bai? Eta oposaketa binarioak esan nahi du, gauza bat baldin bazara, ezin zarela bestea izan. Bai? Eta oposaketa binario hori nola antolatu den, ba, Virginia, edo Madonna jor esaten da inglesez, edo Virginia puta. Bai? Edo Virginia zara, edo puta zara. Bai? Ja Virginia ez bazara, seksualitatearen eremuan sartu bazara, bez, ja puta zara, beste estremoan zaude. Ez dago tarteko biderik. Bai? Gainera, gure kulturan judeo-kristau horretan, badago gauza kurioso bat, eta da Virginia zarenean, edo Virginiarik ereduzko Virginia hori dala ama. Ez? Ama Virginia. Gauza nahiko txoro bat, pentsatzen baduzu ondo, eh? Eta ez da bakarri gainera gure kulturalen gauza bat, hau da, kultura askotan errepikatzen den ideia bat. Ama dena, ez dagoela seksualitatearekin inolako harremanetan. Hau da, Virginia dena. Eta aldiz, puta baldin bazara, ez zara ama, ez zara bizitza, bizia ematen duen hori, baizik eta kontrakoa, zara hiltzailea, bai? Eta seksuala, noski. Ama hori beti errepresentatu izan da ama on eta sakrifikatu baten moduan, bakarrik ama bezala existitzen dena, eta bere semearengatik sufrituko duena, hori da bere papera, ez? Asko sufritzea, mater dolorosa, mater lakrimosa hori. Eta beste alde batetik badago, beste emakume eredu bat, emakume atraktiboa dena, erakarpen sexuala eragiten duena, baina erakarpen sexual hori arriskutsu bihurtzen dena, eta gainera erabiltzen duena, bere potere sexual hori erabiltzen duena gizona akabatzeko.